Handia eta Aralar mendilerroen artean, sakanako zeharbide naturalak baso magikorantz garamatza. Historia aurreak eta etorkizunak bat egiten duten talaia bikainetarantz goaz, milaka urte dituzten bide ezkutuetatik. Hemen, Nafarroa berde kolorekoa da beti. Zeru lurren artean, eguraldiaren gorabeherei bizkarra emanez, Euskal Herriaren eta Artzainen zaindaria, Nafarroako santutegi menditarrenetik zelatan dugu. Aralarko San Miguel goiaingeruak, sakanako bideen zaindariak, zerua laztantzen du behin eta berriz bere hegalekin. Haren azpian, badirudi bidaiariek Bordele eta Astorga lotzen zituen bide erromatarren arrastoari jarraitzen diotela. Bidegurutze batean, zabal-zabal, Altsasuk zubilana egiten du Gipuzkoa eta Nafarroaren artean. Kokaleku aparta zuenez, munduko lau muturretatik etorritako etorkinen jomuga bihurtu zen Altsasu. Joan den mendearen erdialdetik aurrera, industrigune garrantzitsu bilakatu zen. Beriain mendia izan du beti aurrez aurre, sakanako paisaiaren erregea. Erdi Aroan, harresi batek etxarri inguratzen zuen. Hortxe zegoen Arakilibaiak ureztatzen duen lautadaren erdian. Bazter guztietako bidelapurren erasoaldien menpe zegoen beti. Lapurrengandik babesteko, Aranatzaldeko auzotarrek hiribildua sortzeko eskatu zioten erregeari. Eta halaxe sortu zen duela 600 urte baino gehiago etxarri Aranatz, zumardi eder eta luze honen alde banatan. Erromatar legioek ere desfilatu zuten sakanako antzinako bideetan zehar. Uharte Arakil, zeruaren aldarea esan nahi du latinez. Enperadore erromatar bat izan daiteke herriaren sortzaile. Aran honetan, mendiartean erdi ezkutuan, Erdi Aroko bidelapurrek beldurra eta izua zabaldu zuten. Itsasperri herria altsua zen, baina baseliza erromaniko orekatua bakarrik geratu zen zutik. Hortxe elkartzen ziren Arakil eskualdeko batzarkide guztiak. Bide ezkutu bat ezagutzen du tenplu honek. Atako ibar ezkututik doan bideari jarraitzen badiogu, Aralarko larreetara eta historia aurreko monumentuetara iritsiko gara. Basoaren soilgune batean, hauxe irakur daiteke menir batean. Erronarrizia, edo Erroldan harria. Kondairak dio Erroldan delako batek, San Miguel gainetik jaurti zuela menir hori. Harriaren 5 metro lurrazpian geratu ziren, izeberg baten modukoa da.
Atako baso ikusgarriak zeharkatzen dituen bide luzea egingo dugu, Errolan Harriak egin zuen kontrako bideari jarraituz. Bakatoz berriz Aralarko santutegira, orain Lainopean. Tontor sakratu honetan dagoen leize hau da, infernuraino bertaraino eramango gaituen bide ezagun bakarra. Hortik irten zen San Migeli eraso zion dragoi izugarria. Aurrez aurre, badirudi Beriain mendiak erronka egiten diola San Migeli. Beriainek itsasontzia dirudi sakanako itsasoaren gainean. Gure helikopteroak ahaleginak egin behar ditu branka natural hau gainditzeko. Milioika urtean higadurak sortua, ia 1000 metroko amildegi hau iragan behar dugu haranera iristeko. Nafarroako baselizarik garaiena, Arakilgo amildegien gainean zintzilik dagoela dirudi, San Donato da. Talaia eder honetatik merezi du Nafarroako zerumugari begiratu luzea ematea.